Ba, esan bezala, gaur hemen ditugu Maite Arizaleta Anfaseko kidea eta Peio Baiona Laboral Kutxakoa. Egunon. Kaixo. Egunon. Zer modu? Oso ondo, eta oso pozik. Bai. Gaur ona etorri zarete, bueno, Anfasek antolatuko duen lasterketa bati buruz hitz egitera, ez? Bai. Zer aldi guztue kontatu, noiz izango da eta... Ba, lasterketa urriaren 6an izango da, igandean, goizean, goizeko 11etan, eta Sarasate plazalekuan daukagu hitzordua. Eta, bueno, ba lasterketa honetan, Anfasek antolatzen du, baina Laboral Kutxaren laguntzarekin, bera da promotorea, eta, bueno, pues, mendugu Peio Laboral Kutxatik. Nola sortu zen zuen arteko elkarlan? Pues, hau sortu zen gure partetik, eta hori da, harrigarria, no? Azkenean, nahi genuen, ba, entitate, pues, Anfaseko entitate batekin harremanak egin, eta, bueno, eta azkenean, gure sensibilitatea, pues, erba soziala egitea. Orduan, Anfasekin, hasi genuen harremanetan egite, eta lortu genuen 2014an, pues, egitea lehenengo lasterketa. Orduan, bueno, gure, oso, oso posi gaude, aurten, zeigarren edizioa egiteko, no? Eta nola pentsatu zenuten lasterketa bat egitea? Zergatik lasterketa bat edo ez beste zerbait? Nire ustez prinsipioz nire laguna Eduardo, korrikalaria da, asko gustatzen zaio, eta segurazki horrezegatik, no? Pentsatu zuen, no? Berak zen lehenengo ba, bileretan egon zen persona, eta momentu horretan azkenean ba, lasterketa solidario, no? Asko egiten ziren, no? Eta ez dakit moda o basegoela hori egiteko. Eta momentu horretan pentsatu genuen, pues, momentu aproposena zela, ba, Anfasekin egitea. Bai, gainera azkenean lasterketa kalean egiten dut zerbait da, eta, bai. Eta bueno, pues, Anfasen lan egiten dugu adimen desgaitasuna duten familien inklusioa lortzeko, ez? Orduan nahi genuen zerbait ere kalean izatea, jendeak ikus dezala, parte hartu dezala, eta ba, aukera polita iruditu zitzaigun hori. A ber, edita oso polita da azkenean bakarrikan ez da lasterketa, hau festa handia da, no? Egun horretan, pues, gonbidatzen zaitugu, jende guziari, joateko, eta festa horretan ikusiko duzu, lasterketa da gauza oso txikia, gero festa handia dago, familiekin, badago zumpa, batukada, pintxopote, eta, bueno, eta ambiente oso oso jatorra, eh? Beraz, lasterketa goizean da, eta gero egun osoan zehar badaude beste ekintzak. Izaten da aldi berean. Lasterketa goizeko 11etan hasten da eta ba hori batukada masterclass pasaden izan zen, urtean izan zen éxito total. Gero pintxo solidarioa, Peiok esan duen bezala, ba izaten dira aldi berean. Ordun norbaitek ez baldin badu korrikarik egin nahi aukera dauka, ba espazio hori konpartitzeko momentu berean, ba beste gauza batzuetan. Eta lehenengo ediziotik ona nola aldatu da kontua? Ba, nik esango nuke gero eta jende gehiago parte hartzen dutela. Bai korrika egiten, bai antolakuntzan, ze oraintxe bertan 150 pertsona voluntario behar ditugu eta pasaren urtean postu guztiak bete ziren. Eta nik uste aurten ere beteko dira, baina oraindik jendea behar dugu, orduan norbaitek animatu nahi baldin badu deitu dezala Anfasera. Eta gero kolaboratzaile gehiago daude, gero eta gehiago. Joan da azten. Hori egia da, no? Pizkanak handitzen ari da. Eta, bueno, aurten adibidez, izango dugu, ba, kolaboratzaile berriak, adibidez, Lakturale, uste dut Almanak ere bai, no? Eta beste batzuk. Eta pizkanak handitzen ari da, adibidez, aurren gortuan, ia izan ziren, 1000, no? Persona, lasterketa apuntatzen zirenak, eta, bueno, gure asmoa da, haber, kopuro hori, no? Gehitu pizkanaka. Bai, hori da. Eta momentuz badakizu zenbat jende dagoen apuntatuta? Ba, nik oraintxe... Ezaki, baina nik uste dut zenbaki honean gabiltzala, eh? Ja, ja, nahiko inskriptzio jaso ditugu, oraindik apuntatzeko aukera dago, Rock the Sport webgunean sartuta, eta, bueno, oraindik epea dago, baina nik uste dut esan dezakegula martxa honean gau. Eta noiz arte apuntatu daiteke lasterketan? Ba, begira, dortxalak hartuko dira Forum Galaria zentroan, ostiralak lau, arratsaldean, larun bat osoan zehar, eta gero, bazken momentuan norbait animatzen baldin bada ere, lasterketa irtera egiten den lekuan, Sarasate pasealekuan goizeko 9etan. Orduan,
Ba, azken momentura arte jendea badoka denbora. Norbaitek egunean bertan erabakitzen badu. Normalki badago irekita laboralkotxako bulegoa, eta hor bertan... Baita. Baita, hartu dezake. Dorsala eta kamiseta. Hori da, ze badugu kamiseta tekniko bat, gorria aurten. Eta, bueno, norbaitek ere ez baldin badu korrikarik egin nahi, edo ezin baldin badu, baino ekonomikoki lagundu nahi baldin badu, ere daukagu dortxal zero ditzen duguna, dela azkenean ba, dortxalak balio duenaren donazioa egin, eta gero ba, ne, korrika osa, parte hartu ez, baina bueno, pasa daiteke ere beste hori da. Beste modu bat, eh? Hori da, bai. Eta kamiseta horien inguruan ere, baduzue lehiaketa bat, ez? Antolatu duzue. Bai, bai, gasolina mundutik ditu diogu. Bai. Zer dela eta? Ba, bueno, azkenean batez ere udan zehar garatu da lehiaketa hau, eta zertan datza, ba, edozein edizio lehiaketako, lasterketako edozein edizioko kamisetarekin argazki bat atera, eta guri bidali, guk sare sozialetan banatzen dugu, eta, bueno, heldu zaizkigu argazkiak Londres, Paris, Zelanda Berritik, leku pilo batetik, orduan ari da kamiseta internazionalizatzen. Bai. Eta bueno, zer hartzen da kontuan lehiaketa hori irabazteko? Ez dut esan zinen saria. Da, baserri berrin bi pertsonentzako afari bat. Orduan, bueno, ere... Interesgarria. Bai. Eta azkenean, kontuan hartzen dena da, ba, argazkiaren kalitatea eta originaltasuna, baino baita ere laisterketako lema errepresentatzea pixka bat, ez? Dela bihotzarekin korrika egitea. Orduan, ba, bueno, oraindik epea dago ere parte hartzeko, norbait animatzen baldin bada, hilabete amaierara arte, eta a ber. Eta nola bururatu zitzaizuen lehiaketa hau sortzea? Ba, nik uste dut azkenean zerbait behartzela ere ba laisterketari difusioa emateko eta gaur egun nahi modan dauden sare sozialekin ere ba, jolastu nahi genuen, ze horrek ere posibilitatea ematen du, gero Facebookean egoten gara ere etengabe, egiten ditugun gauza konpartitzen, orduan polita iruditzen zitzaigun jendea, gero gure Facebookean bez, bere aurpegia ikusi ahal izatea, ez, argazki horiekin. Azkenean hau da, ikusten duzun bezala zean fasetik ipio, zaudia, no? Jartzen dute laesterketa ondoan, no? Eta hau da, bueno, froga hundia. Bai. Beraiek pentsaten zuten, no? Eta oso polita da. Eta jende asko ari da argazkiak bidaltzen. Ba, ipio bat, etengare ari gara igotzen, udara ni sartzen nintzen Facebookean, ere rato libretan, eta etengabe ikusten dituen argazkiak, eta oso polita gainera. Beraz oso harrera positiboa izan du. Bai. Eta horrek ere esan nahi du, bueno, bazabiltzatela, lasterketa hau, eta, bueno, egun hau, ez bakarri lasterketa, denbora luzez prestatzen, ez? Festa, bai. Bai, ba, ez dakit, noiz hasten diren bilerak pixka bat hau prestatzeko, baina... Hombre, bilerak azkenean... Uda baino lehen. Bai, hortikan. Azkenean gauz asko daute, lehizterketa ondoan, o festaren ondoan, eta gauz denak oso ondo, no, konpondu behar dira. Eta egun horretan lortutako dirua, guztia doa ANFAS elkartearen zat? Bai. Eta proiektu konkreturen bat entzat, ala... Ba, begira, ANFASen baditu, eski programa pilo bat ditugu, ze azkenean ANFAS Nafarroa osoan gaude, eta gutxi gora bera 1300 parte hartzaile eta familiei ematen diegu laguntza, ez, edo gure apoioa, nola baita esateko. Orduan, baditugu programak, jaio berriak direnetik, ba, hirugarren arinera arte. Orduan hor, eta helburu ezberdinekin programak, ez, orduan, karo, badiru asko behar da hori aurrera ateratzeko ere, egun dago gehi profesional inguru gara, orduan, pues, bueno, gero eta gehiago azten ari da, ANFAS, eta orduan, pues, ba, diru laguntzak ere, ba, gero eta gehiago behar ditugu hori gai. Eta etorkizunera begira, baduzue horrela ideiaren bat, badibidez beste festaren bat edo beste ekimenen bat ospatzeko asmorik? Prinsipioz esaten duzu laborakutxa ANFASekin, adibidez. Nire ustez gure asmoa da hau gehitu, no? Bizkanaka. Bai. Adibidez, urte honetan ere, bueltatu behar da, 2008an egon zen, piztu gau, no? Uste du deitzen dela. Hau da, azkenean, sistema batek, momentu batean, zu saltzen zara Facebook, eta momentu horretan agertzen dira zure dosalekin argazki guziak. Eta hori ia-ia momentuan agertzen da. Hau da, teknologia uste dut lasterketan oso ona, izan genuen 2008an, eta
aurten bueltatzen da. Bai. Uste dut ere bai argazkiak eta bideo. Bai. Orduan hor ere ikusten da, nahiz eta laizterketa solidario bat izan, ere laizterketa, bai, ba, laizterketa benetakoa dela, ez? Zer, bi modalitate daude. Profesionala, adibidez. Hori da. Lehiatzen, lehiatzen dela. Hori da. Bi modalitate daude, bat, 5 kilometrotakoa dela ibilbideari buelta bat ematea, ateratzen da Sarasate pasalekutik, eta bueltatzen da berri Sarasate pasalekura, elmuga pasatzera, eta pasatzen da, ba, Iruñako zentroko, bai, ba, leku emblematiko honetatik, ez? Oso polita da. Eta, or, bai, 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 gustatzen da asko, eh? Normalea, bai, oso polita da, oso polita da, bai. Eta gero, bigarren modalitatea da 10 kilometro. Eta dortsal bakoitzak badauka bere, bere txipa, orduan kilometrajeak neurtzen dira, eta ikusten da zehak ere hartzen dira. No, azkenean, ez aldo zuen bezala, ze, pues, kamizeta tekniko eta teknologia. Eta azkenean, profesionaltasuna hori ikusten da. Eta ze sari badaude, lasterketa irabazten duten entzat? Ba, pasaren urtean, sariak izan ziren, Tasubintzako langileek egindako opari bat, eta gero... oso polita. Oso polita. Oso polita da, eh? Artista bat zindira, bai. Eta gero baita, nola esaten da, masaje terapeutiko eta kirol masajeak jasotzeko bale batzuk. Eta aurten uste dut hori mantentzen dela, baina gero beste gauza berri batzuk ere sartzen direla sari barruan. Baratzak izan leike, uste dut, eh? Baina bai, ez dakit. Kontserba, janaria, bai, horrela, bai. Baina, bueno, oraintxe bertan, hori irabazi beharko da. Ikusteko. Bai. Dena den edonor parte hartu dezake, bai, erritmo, bai, guztiet edo zein erritmotara. Bai, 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 bai. Bai, badago jendea joaten dena lasterketa egitera eta irabaztera, badago jendea joaten dena, ba, pues, osasun moduan ere, ba, beste egun batean entrenatzera, eta badago jendea joaten dena, inkluso ibiltzen, edo Anfaseko parte hartzaile asko han egoten dira ere, bilbidea egiten, orduan hori bat. Bakoitzak bere estilo hori da. Hori da, hori da. Mundu guztia ongi etorria. Hori da, bai. Eta orain, bueno, elkarrizketa bukatzeko ez dakit zerbait gehitu nahi duzuen edo esateko zerbait faltatu izan den? Ba, nik uste borobiltzeko jendea gonbidatu etortzera, ez, parte hartzera, voluntario izan nahi baldin badute oraindik lekua daudela, korrika egiteko azken momenturaino pentsatu dezaketela eta animatzeko egun polita dela eta bestela hortik pasatzeko. Pintxoa jatera edo zumba dantzatzera eta azkenean ba egun hau guretzat oso garrantzitsua dela. Ze ez da bakarrik festa egun bat, da ere inklusio egun bat. Eta da sensibilizazio egun bat, azkenean kalean gaude, jendeak askok ikusten gaitu, ikusten da urtean zehar egiten dugun lana, eta eskertzekoa da. Ba jende guztiak berak duena, ez, ematen duela, eta gero laboral kutsaren laguntza baita da. Ahi gabe ezingo genuke hau egin. No, gura zuma azkenean hori da, no? Jendea ikustea, zer egiten duen Anfas, eta bale, festa bat da, esaten duzu bezalaze, baina familia entzat nire ustez da algo gehi. Bai. Ambiente oso jatorra, eta derrigorrez, eta horretu dezakezu denak. Eta seguru, seguru oso ondo. Egon gozarete. Bai, bai, bai. Korrika, ala nahi duzuna, eh? Bakoitzak, bere aportazioa, eh? Eta ziur ondo pasatuko dugu laguzio. Ziur, hori, seguru. Bale, ba, eskerrik asko, bikote gurekin egoteagatik, eta dena primeran joan dadila, urriaren 6-ean. Bale, mi esker. Bale, mi esker.